Bueno, azkenengo urteetan asko hitz egiten da, zinemaren krisiari buruz eta nik uste dut hau bezalako zinemaldiak gero eta beharrezkoak direla, zeren eskaintzen dute aukera bat zineaz gozatzeko jendearekin batera. Pizkate ritual bezala, elkarrekin eta askotan hori da galtzen ari den zerbait daukagun guztiarekin gure etxean, gure plataformak, gure etxeko zinearekin eta bar. Eta hau bezalako zinemaldiak alde batetik aukeratzen dituzte urteko generozko film honenak, eta bestaldetik pizkat kontestu batean edo testu inguru batean programatzen dugu horiek eta sortzen da korrente hori nik beti konparatzen dut, musika festival batekin edo musika rock festival batekin giro hori sortzen da, baita ere hurbiltasuna sortzaileekin, zuzendariak, aktoreak eta ez dago mugarik sortzaile eta publikoaren artean, ez dago fotokolik, ez dago akreditazio desberdinik, mundu guztia elkarrekin dago espazio berdinetan. Eta nik uste dut, baita ere sortzaileek hori eskertzen dutela, adibidez aurten, izango dugu Aritz Morenoren lehenengo filma, lehenengo luzemetraia, izango da gure itxiera filma. Eta Aritz Moreno berez da, Paul Urquijo bezala da, berez gure publikoko norbait. Beti danik egon dena gurekin, beti danik ikusle bezala, lagun bezala. Eta orain dago itxieran bere lehenengo luzemetraiarekin. Uste dut, hurrengo urteetan ziurazki laputuko digute zinemaldi handietan, baina nik uste dut, lan hori polita dela, gu bezalako zinemaldi batean egitea, eta lortu duela, gure festivalak lortu duela nortasun hori baita. Gauze bereziak bezala gure ospakizun honetan batez ere nabarituko dena da kaleko giroan eta beste zenbait ekitaldi paraleloetan zine programazioan baino, adibidez aurten gure kaleko inaugurazioa urriak 26an izango da, pizkat romeria antzeko zerbait folklore beldurgarriaren harirarekin. Eta baita ere kale antzerki handiago bat, iazko edo aurreko urteekin konparatuta, izango dugu Kataluniako konpainia bat, kale antzerkiko konpainia bat, Dance of the Dead ikuskizunarekin. Eta batez ere nabaritu dugu babesle eta lagunen konpromesuan. Jende asko hurbildu da gugana, zenbait ekarpenen bat egin nahian. Edo itxiera festan, edo sari banaketan, eta sorpresa txiki horiek ere egongo dira, joango dira agertzen pizkanaka baita ere antxokietan. 25. edizioarekin atera genuen kromo album bat edo jende guztiaren edo abonatu guztien irudiekin, eta hori opari bezala eman genien. Eta aurten horrengo pausua izan da kartelaren protagonistak izatea. Orduan iaz egin genuen, Halloween gauan egin genuen argazki saio hori, ia ordubeteko kontua izan zen, guztion pazientziarekin baita. Eta batez ere asmoa zen alde batetik jendea, gure publikoa irudikatzea, zeren uste dugu, gure publikoak berezia egiten gaitu zinemaldi bezala. Eta hori, ezaguna da, hemendik kanpo, nolakoa den hemengo publikoa, nolako giroa sortzen den, eta hori pizkat reflexatu nahi genuen kartel horretan, eta batez ere baita ere antxoki zahar lekuari omenaldi bat egitea, eta ikusi dugun oihartzunarekin eta nik uste dut jendeak gustukoa izan duela kartela.